Hala, pues estara bero bat gure gai jartzaile. Vale, zu Freddy, filosofia irakaslea zara, eta bihar, ebaloketako azkenengo azterketa duzu. Zu Arkaitz, bere ikaslea zara, ez duzu ikasi eta azterketan kopiatzeko asmoa duzu. Bihar azterketan kopiatuko dut. Esango dizut horrela, asteburuan ez dut ikasi, egin dut juerga itzela. Igandean ere ezin ikasi, ni ondartzan nengoela. Kobazuloan enaiz hartuko, Platon zaharra bezela. Kobazuloan enaiz hartuko, Platon zaharra bezela. Azken boladan ikusten zaitut, Arkaitz burua galduta. Eguzkia irten denetik zaude, nahiko desorientatuta. Begizuloak, begiak gorri, tapur bat atontatuta. Egun osoa pasatzen dozu, Platonen lonjan sartuta. Egun osoa pasatzen dozu, Platonen lonjan sartuta. Lonja horretan egoten gara, litroekin zurrut ta zurrut, ta egun batzutan erre ere bai, igual kanutoren batzuk. Horrexegatik horik nutetan, baloratu behar duzuzuk. Garaibateko filosofuek lez iratxoak ikusten ditut. Garaibateko filosofuek lez iratxoak ikusten ditut. Maizu txakurrak lana jandita, aizaki hoien nahikoa. Azken boladan bide txarretik zabiltzazu mutikoa. Garai batean hauze izan zan batxiller artistikoa, baina zurekin bilakatu da batxiller autistikoa. Baina zurekin bilakatu da batxiller autistikoa. Edota plan bat egin aldugu, nahi alduzu hobetzea. Onena duzuzuk azterketak hartuz gorantz botatzea. Alde batekoei zero jarrita, bestei hamar jartzea. Ta gero horri deituko diot Deskartez aprobatzea. Ta gero horri deituko diot Deskartez aprobatzea. Aristoteles bihurtu zendun, laizter baten Aristoteles. Ta San Agustin orden ez daki, mutil alperra da berez. Bale aprobatu egingo dizut, dinozun legez Deskartez.
baina kantek zioan bezela, kantabriara joan zaitez. Baina kantek zioan bezela, kantabriara joan zaitez. Aristoteles eta Seneca hilda daude egia esan, zer egin behar dut gaur hoietako batek zerbait esan dezan. Filosofoak nik maite ditut, gaur egungoak egia izan, gaur egungoak daude mujeres hombres eta viceversa. Egungoak daude mujeres, hombres eta viceversa. Zufrei, klasera bultatu behar duzu. Azte santua bukatu da eta. Baina oso alferra zara eta ez duzu atzatu nahi. Zu arkaiz, bereita zara eta Fredi atzatzen zaiatu zara, baina ezin. Joe aitanik daukat logure itzela. Badakizu buelta hau hain gogorra dela. Oso alpertuta nago zebizitza itzela. Demostratzen da zure semea naizela. Larai, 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 semea naizela. Ni lanera noan haren salbu espena salbu. Nire emazteari hartu diot kargu. Nork egin ditu ikean hainbeste enkargu. Aburtzan etxean beste mueble bat daukau. Larai, laralai, laralai, mueble bat daukau. Oso goiz daita maite, sartza zu buruan. Gaur klaseak azten dira, ikasleon munduan. Baina itzaki on bat daukat, era seguruan. Aita ez daukat, klaserik lehenengo orduan. Larai, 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 lehenengo orduan. Amaika terdiak dira ulertu horrela. Jada hirugarrengo klasea bezela. Baina seme honek dauka aurpegi itzela. Esan dit hau antzerkiko performance bat dela. Larai, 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 performance bat dela. Ba bueno altzatuko naiz, badaukat gogoa. Beitu eguzkia dago, ze gauza raroa. Eguraldi ederra gainera beroa. Bueno agura itatxo ondartzara noa. Larai, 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 ondartzara noa. Plastika ikasten dabil, ez dut entenditzen. Ondartzara joaten da gaur hortaz ari zen. Klasera espadoa, laizterreta zuzen. Laizter kontenedoretan plastikoa biltzen. Larai, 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 plastikoa biltzen. Gracias.
Zu Freddy, klasean lan bat bukatzen zabez. Bihar atzeratu behar duzu, eta oso atzeratuta zaude. Zordenagailua bat batean puskatu da. Arkaitz, bere ordenagailu berriarekin heltzen ikusi duzu. Zuk Arkaitz oso harreman txarra duzu Freddyrekin. Eta ez dio ordenagailua utzi nahi. Ordenagailua purtu egin zait, ai ama. Eskerrak hemen zauden Arkaitzu lastana. Utzi zure portatil ta zure programa. Edo motxilan daukat sartuta katana. Nik hauxe gertatzeko baneukan gogoa, bere ordenagailuaz zebilen arroa. Media Marten erosi dut ta ara noa, ta gero esango du miena iztontoa. Ta gero esango du niena iztontoa. Hiru ordenagailuren jabe da zeharo, eskiatzera doa surfean geroago. 50eko bileten esklabo, indautxuko honekin aspertuta nago. Nik esan nion mak bat erozilen bailen, eta zer gertatu zen aztertzera goazen. Nirean zagartxo bat han ikusi zuen, eta San Ignazioko fruteriara joan zen. Bai eta hori izan zan Kriston aurkikuntza, zirenak jodu eta banoa aruntza. Ez duzu inoiz eukiko, naizta egin bultza, behar duzun unean Freddyren laguntza. Itxita fruteria eta itxita denda, eta luzea dugu gaur lanen zerrenda. Artu zazu nirea, artu benga, benga, oso duloa da baina negarrez azten da. Ikaslea zaz. Azte tutorialeko ekintzak prestatu dituz, eta zuk aurkeztu behar dituz. Egun horretan institutora 5 minutu berandu zatoz, eta ez dizute atea irekiz. Zu Arkaitz, atezaina zara, eta ez diozu pasatzen urte, horrela gindu zutelako. Baina azkenean, akordio batera ez dezarete. Zer baitxarrat. Atezaina. Zabaldu idazu atea behingo zale batetik bestera. Joan behar baitut bertsolariak nire hitzez aurkestera. Freddy eta Estibai ez hor daude, sartzeak ez dit ardura. Oiek bigolfo baino ez dira, hori noiztik da kultura. Bueno, agian arrazoi duzu, ni ere zurekin nago. Baina irakasleak jarriko dit, niri zero bos lehiago.
Ba honena muditon taberna hortara laizter joatea. Hemen itxita daukazu baina zabalik da atea. Egia esan ez dugu ulertzen ederto muditorena. Nola ez dagoen hemen perazan gure aurkezle honena. Bera balego hemen aurkezten nipozik nengokeara. Orduan eujoango nintzake kafe hartzen tabernara. Bueno, zabalduko duzu ala ez, berriro noan antzera. Aspertu nauzuta guazen biot, muditon tabernaldera. Ekorri agure, akorri. Zuen baduka zorraldeari, bezala bertzutan zegoela. Bai, libreko zaiotxu bat egingo dugu, askoz bez gara luzatuko zen gauza guztiak artean behitu, adibidez, artean esaten dute gauzen guztua dela gau ezoa zenean kotxez, bueno, zuetetan gozot garnetik, baina batzuk, baina joango zineten kopilotoaren lekuan. Gau ez kotxe bat atorrenean urrunetik ez dakizuen zenean prozesua, lehenengo azten zaretela argiak apurka ikusten. Gerozta gehiago, eltzeta momentu bat, non ez baditu gurtzekoak jartzen deslumbratzen zaituen, baina bestela gehien batoran eta gero batean fa, desagertu egiten da argia, ez? Pasaten jende asko egizaten du prozesu artistikoa horrelako zeo zer dela. Orduan ezin gara pasatu asko denboraz bezaren bestela amaituko duzu bertsolariak gorrotatzen. Orduan, libreko saio bat igual egingo dugu amaiera alderako eta gero galdera bioiek edo hortik dauden, eta horrekin utziko dugu. Gaurkoa behintzat, ez dara solotuko zaituzteko. Egotatu dizuegu bertsolaritzak ez dauzka, zuz gauza gehiago kontatzeko, ja. Puntukako saio bat dugu. Ariketa bat adibidez lehen ez dutzuegu azaldu, da normalean amaieran egiten dena da, puntukako ariketa bat atzeta bertsoa osorik eta zatika abesten da. Alde batetik bestela. Aurrela egiten da puntuka hasita, puntuka hasita. Bertzotan sortu dira nahiko ikamika. Beitu kamara horrek argaitz duen pinta. Agrabatu du nire operako zita. Laizter egongo zara YouTube-en jarrita. Laizter egongo zara YouTube-en jarrita. Zertan igongo dute hori YouTubera. Zure abenturileak ondo zabaltzera. Nireak ez baitira zure antzera. Zelkarketa polita bertxota opera. Zuk gaur etorri zara ona ligatzera. Ikusten zaitut pizkat obsesionatuta. Baina lehenago dena Fredik kontatuta. Udaberriak jada bidea eginduta. Gazteria gauze derra hori ezinuka. Gazte artean dago arkaitz gaztetuta. Gauza ederra baita, gazte izatea. Oin bi umere naita bizardun maitea. Hirugarrena ere errez egitea. Bai hortan behintzat ez du hartuko nekea. Nena izela ez Fredi horren paketea. Bueno, behitu dezagun, zer dugu inguruan. Ba frikiren bat dago betiko moduan. Batzuk lokartu dira atzeko zeruan. Zuk altrebez daukazu bizera buruan. Gaur egun jarri behar genuken moduan.
eta laugarren filan dagoen tipoa, dagoen tipoa. Erra dauka dugu mitikoa. Ke pasa esaten digu, ja hau da nahikoa. Berak lasai egon nahi du gauza logikoa. Artistikokoa ez dakit da artistikoa. Artistikokoa ez dakit da artistikoa. Lan hor da orain sartu zaigun mutilori, zaigun mutilori. Mutiton tabernatik dator erdi burlogi. Mutiton tabernatik dator oso ongi. Begiak gorri-gorri eta azala hori. Urrengo baterako erloju bat tori. Urrengo baterako erloju bat tori. Zerraziozoa hori, memondo, memondo. Memondo. Buditon tabernatik dator oso ondo. Kutxilloarekin joan da, eta esan da metodo. Hori egiteko dozu argaitzain bat gogo. Ta Freddy ikusi alduzu rizitos de oro. Ta Freddy ikusi alduzu rizitos de oro. Hori bela zaidago, bigarren lerroan, bigarren lerroan. Hau noiz bukatuko daudu bere gogoan. Lasai ez gaitu entzuten, bere hile sopoan. Gelditu baino benduen etxera joan. Esango du bertzoen kontu hau nondik doan. Edaute harrapatuko berriz urrengoan. Gaurko irakasleak ematen ditpena, ematen ditpena. Errepikatzailea da, da entzun dudan dena. Beraz, ez digu hartu gaur bide zuzena. Ez du batzi ateratzen hori du problema. Irakaslea da eta bera da txarrena. Irakaslea da eta bera da txarrena. Gainera ibili dira, herria ezagutzen, herria ezagutzen. Norbait Parisera ere hemendik joan zen. Urtudia jaunarekin, kapital apurtzen. Ez astu inoiz umeak ez nondik datozen. Horregaitik argaitzek esaten du ozen. Horregatik argaitzek esaten du ozen. Ni laugarren filara berriro begira, berriro begira. Pariseko umeak horra heldu dira. Ja beste pertsona bat ikusi dut tira. Zure begiak beti gira eta bira. Egia da Elvis Presley ez dagoela hilda. Elvis Presley ez dagoela hilda. Elvis oso ondo dator bizaga besteko, bizaga besteko. Ta uste dut kantua ez duela usteko. Bat bela unikatu da, fedun antzeko. Albokoa ez dago aurpegi tristeko. Ekarri ambulantzia bat erreanimatzeko. Ekarri ambulantzia bat erreanimatzeko. Biotzekoak emango diota, emango diota. Txixalarri mazara tantarik ez bota. Bosgarria da zure barre malko sopa. Barre egitea ona da ez dio inporta. Zure osasunean ingo dugu topa. Urarekin da baina ez dio inporta. Atzeko lerroetan, beti golfoenak, beti golfoenak.
makarrismo apurrak dakarren problemak. Gu ere ginen beti hor jartzen ginenak. Gu beti zaten ginen atzean zeudenak. Guazen arantzko plaka aipatzearen denak. Guazen arantzko plaka aipatzearen denak. Mikrorik ez da behar kantatzeko lasai. Ulzerita hori hau zeharraio da karai. Larai, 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 larai. Un radio ipintzen duzie izango da ai. Pulzerita aztertzen dago oso gatxa. Lehen hori zen hainkarka orain da pintatxa. Larai, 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 larai. Lehen hori zen hainkarka orain da pintatxa. Eta zuen ondoan gelditu naiz zeren. Freddy jakin nahi luke nor falta den hemen. Larai, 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 larai. Freddy jakin nahi luke nor falta den hemen. Preskari hauek dira mangi batzuk ala. Amamari buelta du bere amantara. Larai, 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 larai. Amamari buelta du bere amantara. Bela honetan nago hainbeste artista. Tabeitu hemen gonezka omen da budista. Larai, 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 larai. Tal lebitatzen da bilbertzotan erdizka. Honen pija itxura daukaran denio. Belarrian perlitak faltatzen zaizki. Larai, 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 larai. Belarrian perlitak faltatzen zaizkio. Abitu hau bakarri. Eta guero nora. Zein gogorra den bezka burina ez gora. Zein gogorra den bezka burina ez gora. Berlitarra ipatuta, hementxe bat aizu. Zuritxartala ere, ondo gelditzen zaizu. Larai, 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 larai. Zuritxartala ere, ondo gelditzen zaizu. Mutilak eta neskak, perfecto banatzen. Argaiz gauzaren batzuk ez dira aldatzen. Larai, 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 larai. Argaiz gauzaren batzuk ez dira aldatzen. Bakoitza lerro baten hor dago begira. Hauek kristautasunan ondorio bat dira. Larai, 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 larai. Hauek kristautasunan ondorioak dira. Ta farolillo horri bat daukagu hemen. Ez dakit irakasle, ara ikaslea dela. Ez dakit irakasle, ara ikaslea dela. Aurpegi galantadu, hori ezin kendu. Ezkerrekoak endu, da denok feiz jartzen du. Larai, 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 larai. Ezkerrekoak endu, da denok feiz jartzen du. Hau il dilema bat dugu, guk biot gogoan. Argaitz egingo dugu, bueltatu ara joan. Larai, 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 larai. Argaiz egingo dugu, bueltatu ala joan. Joan ezkero ondo, bueltatuz perfecto. Bueltatu beharko gara, Fredik bukatzeko. Larai, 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 larai. Bueltatu beharko gara, Fredik bukatzeko. Ederri kantau barik, ezin buelta hemendik.
Se perspectiva ego onda atzeko aldetik. Larai, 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 larai. Eta orain manoa arkaintzen atzetik. Panamai patu eta lehen eder buska. Buditoren tabernan akzioan dauzka. Larai, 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 larai. Buditoren tabernan akzioan dauzka. Bueno, eskerrik asko, placer bat izan da. Eskerrik asko.